Kaixo lagunok, gaur kolorekin jolastuko dugu. Ia zenbat kolore ditugun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eta 12. Zenbat kolore? Ia zeintzuk diren? Horia, laranja, arrosa bat, beste arrosa argia, arrosa iluna edo fuksia, gorria, berde argia, berde iluna, urdin argia, urdin iluna, morea, nahiko iluna geratu zaigu, eta grisa. Hauek dira gure 12 koloreak. Nola jolastuko dugu? Ia zer dekogun hemendik. Kutxa bat! Zeukiko dugu kutxa honetan. Hala! Zenbat errotulki! Ia! Zenbat ditugun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eta 12. Justo dauzkagun kolore kopuru bera, orduen ikusiko dugu ia elkar jarri ditzakegun. Hasiko gara. Urdin hau, iluna du argia, iluna, ezta? Jarriko dugu, hemen, ilun. Arrosa, argia. Gorria, gorriarekin. Berde iluna. Beste arrosa bat dekogu hemendik. Oso ondo, zenbat kolore, grisa. Ondo jarriko dugu gure grisa, jauzi ez dadin, morea. Usteo, berdinak direla, urdin argia, berde argia, horia, arrosa edo fuksia, eta laranja. Hala, kolore berdinak ditugu errotulkekin eta gure potetan. Horia, laranja, 3 arrosa, gorria, berdeak, urdinak, morea eta grisa. Zenbatuko ditugu berriro, beste modu batean, koloreak ondo ikusteko. Horiarekin, 1, 2 laranja, 3 arrosa, 4 arrosa baita, 5 fuksia, ze polita dan fuksia, 6 gorria, berde argia 7, berde iluna 8, urdin argia 9, urdin iluna 10, morea 11, eta grisa azkenik 12. Gris oso iluna dau. Gustatu zaizu gure jolasa? Orain, 12 kolore ditugunez, eta 12 zenbaki, ze iruditzen erloju bat marrasten baldin badugu. Hasiko gara. Erlojuaren borobila margostuko dugu. Zelan geratu da? Ze polita! Eta orain, zenbakiekin erlojua egingo dugu. Goian dugu beti 12. Bean 6 gorria. Eskuman 3 zenbakia. Eskerran 9. Eta orain, falta zaizkigun zenbakiak idatziko ditugu.
badugu gure erloiua. Ze ordu dela jarriko dugu? Adibidez, eguerdiko 3:00. Bueno, lagunok, gure erloiua eta gure koloreen jolasa gustatu bazaizue, badakizue. Jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!